Urola Kosta da. Urola Kostako udal elkarteak eskaintzen zerbitzu bat, edozein herritarrentzat da ona irikita, eta bere funtzio bat behintzat dana da etxian edo eukitze ez ditugun edo ohituta edo ikusi ez ditugun makinak, bai irudeko impresora bat, bai laser grabatzaile bat, edo bai elektronika gehien bat, edozein herritarren eskura jartzea. Eta Open Labaren ardatz nagusia, esango genuke dela danon artean gauzak sortu eta gauzak konpartitu, jakintza banatu. Irude inprimagailuak dia material ezberdinak urtuz piezak iteitun makina. Kasu honetan hemen dakagun bezala, plastikoa funditzen digu, aukera ematen digu objektuak hiru dimentsioetan sortzeko. Irude inprimagailu batek ematen dizkigun aukerak izugarriak dira. Dauzkagu gauza sinpleak egitea, txilitu bat, dakago egitea, hegazkin bat, nahi badeu. Baita ere aukera ematen digu, mugimendu mugatua duen pertsonei, adibidez esku ortopediko bat edo hanka ortopediko bat egiteko aukera ematen digu. Laser ebakitzaile edo grabatzaile hori, kasu honetan da, argi izpilak erabiliz, material ezberdinak, hasi egurra, metakrilatua, larrua, tela, material asko, errez grabatu nahi diteun gauza grabatzera aliatu gaitezen makina bat. Ordutegi bat, argazki bat, baten izena, edozein gauza. Laser grabagailuak argi laser bat daka intentsitate altukua. Eta egiten duna da, automatikoki regulatzen juten da indarra, orduan indarra asko ematen bai hau, moztu ingo du. Gutxi ematen baldin badeu, grabatu ingo du. Arduinoa da mikrokontrolatzaile bat, software libreekin iteu lana, eta abaniko handia daka. Sentsore asko dazkazu sartzea, bai argi sentsore bat, ultrasoinua, mugimendu sentsore bat, izan lehike txokatzeztan kotxe bat, urrutitik piztean bombila bat. Honea etortzeko, hasiera batean ez da zertan ezagutza eduki berritan teknologia inguruan, hemen laguntza emango zaio, eta esate jot, izango nioke etortzeko, ikusi bintzat etorri honea, ikusi lekua, ikusi ze aukera dauden gauzak egiteko, eta hemen emango zaio laguntza. Teknologia oso ona daola, aukera asko ematen dizkiguna, eta herritarroi animatzen diet etortzea honea, behien proiektua desarrollatzea, eta hemengo teknologiari erabilera ematea. Ordutegia nahiko zabala da, asteartetik ostiralea 9:00 ordu batea, eta arratsaldez 5:00 8:00 eta larunbatetan 10:00 ordu bateta.